Oppo edo Realme telefonoa duzuen ontzat. Lehen bizi begiratu behar da Android 10 sistema darabilen edo zerbait berriagoa. Hori ikusteko, ezarpenetara joango gea, hemen, ajustes, bera jetxi, vale, eta hemen daukazue información del telefono. Eman horri, eta hemen beste datu askoren artean ikusiko dezue versión de Android 10 jartzen duela kasu hontan, bai? Ba, kasu hontan, versión Android 10-rentzako egingo dugu. Berriz ere atzea joango gea, bai? Berriz ere ajustes. Eta bain hizkuntza aldatuko dugu. Ajustesetan, segi bera, eta hemen ikusten dezue, idioma y región. Eman honi, idioma, eta hemen daukazu euskera. Listo. Cambiar euskera, bai, hortako gaude hemen. Eta listo. Egin eta eragin. Zure hatz marka euskaraz.